Lore eta landare azoka Alondigan ospatu zen larunbatean. Eskualdeko mintegiez gain, Errioxatik, Nafarroatik eta Bizkaitik ere etorri ziren, guztira 12 mintegia osatuz. Baina ohiko postu ez gain, Topik museotik ere loreekin txontxongiloak egiteko tailer bat jarri zuten. Ekarri temporadako landare danak, eta gero aparte ekarritu da arbusto mota, kameliak, rododendrok, eta gero zitrikok bai, enanok, eta pixka badanetikan. Gehiena ze landare saltzen da, ze lore? Hombre, landaria hoen gehiena saltzen da, geranio giedrak, eta gero dia alegrik eta siempre florrak eta olako landare temporadako, beti gutxi bera jartzianak. Intentatze dugu eosteunak, jakitia nola kontin behar joan, eta hoi danak egite ju bai. Eta nola zaindu behar die? Segun ze tokila da, porque eutera baldima o ospela baldima, eta ez da berdina, toki bakoitzan bere pixka jakin behar da hori nintzazioa. Gero badaude bariedadia, batzuk eguzkitako, beste gitzaleako, eta pixka bada hori. Segun ze hori nintzazio dakan, bere balkoiak. O bea dakan terrenuak, o bea dakan... Gu Iruña ondotik gatoz, Etxauribarretik, eta hor dugun mintegietan egiten duguna da lastodunak, gramineak eta bizikorrak, bibaseak. Eta hori ekarri dugu, lore asko duen landara, hemengo kalegorria soportatzen dutenak, eta bar. Hauek nolabait Europa mailan landara hauek nahiko arruntak dira, eta hemen muga gaindit pasatu ondoren oso erreza da ikustea. Hemen ordea, erdi Europan gaudenez, oraindik ez dira oso ezagunak, baina helduko dira. Pizka bat divulgazio lanetan, zabaldu nahian landare haue balkoietan eta pizka bat geranioak nolabait bakarrak ez izateko, landara pizka batekin, landara gehiagorekin balkoiak jazteko eta jardinak eta hola. Lan horretan gaude. Azokaz gain, Tolosa hankok babestuta Tolosako kaleetan zehar apaingarriak jarri zituzten. Lehen aldiz apaindu dituzte kaleak Tolosari bizia emateko helburuarekin. Tolosa hankok azkeneko batzarrean proiektu berri bati ekin genion, eta da urtean zehar kaleak apaintzea eta kasu honetan izango zen lehenengo aldia, eta egin dugu gehien bat loretan landare azoka dalako asteburu honetan, eta bertan ingoitu kaleak alaitu, eta bizi pixat eman kalei, hori dela beti Tolosankoren helburutako bat. Zuaitz txiki batzuk dituzte bazkide guztien artean, astean zehar egon dia, bazkide asko egon dia zuaitzak egiten, ia 250 zuaitz egin dia, eta izango zen alde batetik eta bestetik, federazioa eta lore artean Gipuzkoako loreen den elkartearekin beste ekimen bat egin dugu, Tolosanko baita babesten du, eta hemen ikusten zuen bezala San Franciscoko pasealekuan mobil batzuk jarri ditugu, azokako 3 guneak lotzeko. Egin dugu lan bat Gipuzkoako florista diferentek, eta gure inspirazioa pixkat izan da Txontxongilo museoa oinarri hartuta eta kalderren mobilak oinarritzat hartuta, ditugu arboletan eta zeinbait apaingarri jarri. Dira lan batzuk gure loregileak garenez, nahi genuen azan lorea materiala hori naturala erabili mugimendua sortzeko eta lan mugikorrak egiteko. Nik uste interesgarria dana, kaleko jendeak askotan ez du ezagutzen loreak nola erabili daitezkeen lan handiak egiteko. Etango sataia, besatarak pilaka, hortxe naiz lagun